Bale, orduan, galdera ozen, eta momentuan, irakurri eta erantzun. Bale. Bale, bata bestaren atzetik. Taula gainera igotzea, Beyoncétik gertuen egotea da. Beyoncé zuzenean nik 2 aldiz ikusi dut. Segurazki fisikoki gertuen beregandik orduan egon naiz. Baina ventiladoraren ondoan egoterakoan uste dut beste modu batean Beyoncéra dexente gerturatu naizela. Single ladies entzun orduko, zein da zure erreakzioa? Horrein zutitu egin barko nuke, dantzatzeko. I need no permission, aipatzen da kantuan. Esaldi inspiragarria zuretzat? Bai, gauza ederra da baimenaren gainetik egotea eta hala sentitzea. Bai, inspiragarria? Bai. Bazterrean utzitako lanpostu finkoa amets gaiztoetan ageri zaizu. Irratiarekin askotan amesten dut. Oraindik azkenaldian ere bai tarteka. Irratian lanean nagoela, irratiko lankideekin harremanetan nagoela. Ez dira amets gaiztoak izaten, baina ez dira amets goxoak izaten. Estrainaldia kripta ilun batean. Nor batu daiteke zure kongregaziora. Nahi duen orok dauka gerturatzea. Bereziki, bere buruari mugarik jarri nahi ez dion hori gonbidatuta dago. Beti gure emanaldietara.